Ez diretenak baztan bidasoa errekakoak. Latasako gizon bat ere topatu baitugu bere emaztearekin, eta berak itzultzaile lana egin digu. Aizu, eta ez da haunitz jende handiko nata torri edo bai? Torri ziren haunitzu bezala honat hartzain edo? Haundiz torri ginen, bai, orduan. Eta gelditu ere bai edo gutxi? Gehiena gelditu gara orduan. Hau ere mintzetzazu. Aizu, eta zertaz gelditu zinen hemen bizitzen eta ez itzuliarat? Orduen etzen handiz iteko gure tokian. Ta torri ginen onara, pixkoak usi ginen hemen, maitetu ginen. Orduan hango martxa etzen soberauna eta nahiago hemen, ez? Hemen bizi hobiak usi ginen torri ginenen, eta orduen hemen gelditu gara. Hemen indut hori. Eta hemen indut orai, eskondo. Maztia hemengoa duzuzuk? Bai. Amerikarra da zure maztia? Bai. Hau da nere maztia. Jak izen hor. You talk in English now, a little bit. Eta inoiz, etzaizu... Zuiten duzu inglesa ez? Nik erranen dizut, galditeko inglesen zerbait. Eta zuek hemen zantu zate orduan? Bai, beri hontan. Eta ez zate eskualerrira joaten? Joan gara bizpiru aldiz. Galdintzezu maztei, ja Euskal Herria gustatzen zaio. You like the Basque country? Oh, it's beautiful. It looks like a park over there. Berak errando arrun polite dela, arrun maite dula.